Kaixo, gu ikasbide ikastolako lehenengoako ikasleak gara, eta zuentzako prestatu dugu gaurko Gazteitxo programa. Ni Eider naiz, eta Izarorekin batera lagunduko dizuegu programa honetan zehar. Gure kazetariek hainbat albiste prestatu dituzte. Izaro, zeintzuk dira gaurko titularrak? Kaixo Eider, gaurko berriak oso interesgarriak dira. Emakunde musikaetxea eta Seger elkarteak ezagutu ditugulako. Gainera, gure ikastetxeari buruzko informazioa ekarri dizuegu. Gure gizartean gertatutako azken ordua kontatu dizuegu. Baita azken ordu kulturala. Egunero bezala kalera atera gara galderak egitera eta biztanleen iritzia ezagutzera. Bukatzeko, Deportibo Alavés futbol taldearen azken emaitzak aipatuko ditugu eta Arabako meteorologo famatuak etorri zaizkigu irratira. Astean zehar izango dugun eguraldia aurkezteko. Besterik gabe hasiko gara. Gaurko albistegia gizonen eta emakumeen arteko berdintasunari buruz hitz egiten hasiko dugu. Horretarako, Usu eta Erlantz emakunde erakundera joan dira bertako langile bati elkarrizketa egitera. Entzungo dugu prestatu duten berria. Gaur goizean, ikasbideako ikasleak emakunde egoitzara joan dira. Emakunde duela 25 urte sortu zen, 1982an. Emakunde gizarteari mezuak bidaltzeko eta berdintasuna lortzeko sortu zen. Karmele ezagutu dugu, komunikazio arduraduna, eta bere iritziak eman digu matxismoari buruz. Gizarte osoan zabalduta dagoela, eta orduan horrek esan nahi du matxismoak eragiten diela bai gizonei zein emakumei. Orduan lortu behar dena da matxismoa jendearen kreentzia horietatik edo buruetatik kentzea, eta berdin emakume izan, berdin gizon izan. Gainera, emakumeek maltratoarekin sentitzen dute bere balioa galtzen dutela. Baina beste maltratoa mota daude, eta Karmelek adierazi duen moduan maltrato mota guztia gaizki daude. Ikastetxeetan gertatzen den gauza larrienetarako bat bullyinga da. Zoritxarrez ikasbidea ez da salbuespena. Egoitzek honi buruzko informazioa zabalduko digu. Joan den astean zabaldu da 9 urteko neska batek bullying jasan duela. Badirudi ikasturtea hasi denetik ikasle nagusiago batzuek komunetan harrapatu eta iraindu egin dutela. Egoera honi erantzuteko bere gelako lagunek bilera bat egin dute eta erabaki hartu dituzten neskatzari laguntzeko. Hemendik aurrera 2 edo 3 lagunek lagunduko diote komunera txandaka. Jolastokian taldea jolasak antolatu dituzten eskatxa bakarrik ez usteko. Hala eta guztiz ere jarraitzen badute taldeak erasotzailei ezetz esango die, jokaera hori onartzezin delako. Ez badute kasurek egiten edozein irakaslei jakinaraziko diote neurriak hartzeko. Neurri hauekin espero dute hemendik aurrera bullying kasuari ez egotea, bullyingari ez. Azken egunetan egon den eguraldi honekin, norez da gaixotu. Gasteizko osasun sailak hartu duen erabakia Eloi eta Unai kontatu digute. 6 hilabete baino gehiago eta gaixotasun kronikoren bat duten haurrak txertatuko dituzte AH1N1 gripear aurka. Hasiera batean 14 urte azpiko haur guztiak txertatzea proposatu zuten. Bestalde, haurdun dagoen emakume bat Iruñeko ospitalean dago AH1N1 gripea duelako. Espainiako osasun ministroak gaur jakinarazi duenez, gaixotasun kroniko bat eta 6 hilabete baino gehiago dituzten haurrek jasoko dute AH1N1 gripearen aurkako txertoa. Hasiera batean 14 urte azpiko haur guztiak txertatzeko proposamena egin zuen osasun ministroak. Baina gaur aldatu egin du adin tarte hori. Espainiako estatuko osasun sailburuekin egin duen bilera hartu du erabakia. Txertoa hartzen lehentasuna osasun arloko langileek, suhiltzaileek, gaixo kronikoek eta haurdun
daudenek izango dute. Bazkaltzen ditugun produktuak jatorri ugari izan ahal dituzte. Azken garai honetan produktu ekologikoei garrantzia handiagoa ematen diegu daukaten ondorio onugarriari esker. Horregaitik Arabako Foru Aldundiak nekazaritza ekologikoa bultzatzea erabaki du. Olatzek azalduko digu guztia. Gasteizko nekazaritza ekologikoari bultzada emango dio Aldundiak. Diputatuen kontseiluak gaur goizeko bilkuran Basaldea proiektuaren bidez Gasteizko nekazaritza ekologikoa bultzatzeko lankidetza hitzarmena onartu du. Orain Foru Erakundeak onartu duen hitzarmenari esker epe estainera besteak beste aholkularitza teknikoa eskainiko du Aldundiak eta nekazaritza ekologikorako bereizko makinak eta erabilgarri dauden bestelako bitartekoen lagapena egingo du. Badakizu Legutioko igerileku berriak irekiko dituztela? Otsaiak 13 zabalduko dituzte. Taberna eta jatetxe irekiko dugu, eta prezio ezin hobeak daude. Ezin duzu galdu, txirristak, sauna, trampolina eta gimnasioa ere egongo da. Bazkide egiteko epea dagoeneko ireki dugu. Igerilekuak ezin hobeak dira, beraz ez galdu aukera hau eta etorri Legutiora. Gasteizko hiritaren iritzia ezagutzeko garaia heldu da. Gaurko inkestan kutsadura eta birziklatzeari buruzko galderak egin dizkiegu. Entzungo ditugu erantzunak. Uste duzu kutsadura gutxiago egon litzateke jende gehiago biziklatzen baldin badu, zergatik? Hombre, hori seguro baietz, baina bestaldetik igual beste modu baten antolatu beharko genituzke beste gauza asko, ez? Adibidez, saltzen diren gauza asko eta nola enpaketatzen diren, ero nola gordetzen diren, askotan plastiko gehiegi, ero kartoi gehiegi ero jartzen da, eta, bueno, hainbat gauza gehiago, orain ez zaizkita okurritzen, baina seguro baietz. Bai, claro, hori da birziklatzearen zentsua, ezta? Zabor gitxia sortzea eta sortzen duguna barriro erabili ahal izatea. Nik uste dut baietz. Nik uste dut gero eta jende gehiago birziklatu eta orduan eta kutsadura gutxiago izango dugula. Zergaitik, azkenean, aprobetxatzen delako beira, beste botila batzuk egiteko, plastikoa beste material batzuk egiteko, orduan zuhaitz eta gutxiago moztuko lirateke, eta natura gehiago errespetatuko litzateke. Eta natura errespetatzen balin badugu, kutsadura gutxiagoa da. Jokoarekin arazoak dituzten pertsonak laguntzan dituzte Asaje elkartean. Garazi eta Luzia gai honi buruz gehiago jakiteko bertara hurbildu dira. Jarraian elkarte hau hobeto ezagutzeko prestatu duten albistea aurkeztuko digute. Aurrera bikote! Asajer elkartea 1989an sortu zen. Errehabilitazioan dauden Arabako jokalarien elkartea da. Emakume batek sortu zuen, berak ludopatia zuelako. Hau da, jokoekin kontrola galtzen zuelako. Elkartean, 4 pertsonek lan egiten dute, 3 psikologok eta gizarte langile batek. 3 psikologetako batek, Rakel izenekoak, nolakoak diren tratamenduak azalduko digu. Adikzioen tratamenduak oso luzeak dira. Ludopatiaren tratamendua irauten du 2 urte gutxi gora bera. Orduan, lehenengo urtean egiten dena da egoera arriskutsuak saihestea. Honekin esan nahi dut, adibidez, arazoa daukan pertsonari kontraindatu behar diogu, edo diote familiek ekonomia,
Saiestu behar ditu lokala arriskutsuak, aldatu behar ditu bere ohiturak eta lan handia egin behar du. Ara joaten diren pertsonak nahiko gazteak dira, 30-40 urte artean, eta kasu batzuetan gainera 18-25 urte arteko pertsonak joaten dira. Bertako psikologoak prebentziarekin eta tratamenduarekin laguntzen dute. Urtean zehar gutxi gora bera 130 pertsona etortzen dira tratamendua hartzera. Ikasbidea ikastolako jantokiko janaria hobetu dute. Orain bufet moduko bat da. Eta janaria asko suabeagoa da. Rosi jatorragoa da eta puria dagonean goiarakada bat ipintzen ditu. Gainera Joan Andoni beretxean egindako postrak egiten ditu. Beraz, jantokira apuntatu. Santa Ageda gertu daukagu, eta guztiok dakigunez ezinbestekoak dira abesbatzak. Horregatik, parte hartu nahi baduzue, adi egon eta entzun Iñaki kontatuko digunari. Santa Ageda egunaren bezperan parte hartu nahi duten abesbatzen izena emateko epea irekitzear doa. Gasteizko udaleko kultura zerbitzuak jakinarazten die Santa Ageda egunaren bezperan otsailaren 4an parte hartu eta opariaz jaso nahi duten abesbatzei urtarrilaren 16tik 30 bitartean egongo dela irekita izena emateko epea. Interesa dutenek Goiuri, Jauregira edo Aldabe, Arriaga, Pilar, Hegoalde, Ibaiondo, Iparralde eta Laukoako gizarte etxetara jo dezakete. Bestela, Abetxuko, Arana, Arinnabarra eta Landatxoko gizarte etxetara jo dezakete. Izena ematen duten talde guztiek otsailaren 3tik aurrera jasoko dute oparia. Musikaren gaiarekin jarraituko dugu. Musika gure kulturaren osagai garrantzitsu bat da. Hori dela eta askok musika tresnak nola jotzen diren ikasi nahi dute. Horretarako musika etxea daukagu. Gasteizen, besteak beste. Kirmenek eta Leirek irakasle batekin hitz egin dute informazio gehiago lortzeko. Musika etxea San Antonio kalean dagoen Udal Folklore Akademia da, eta 1987an sortu zen. Errandoekin, Trikitiza irakaslea elkarrizketa bat mantendu dugu. Musika etxearen helburuari buruz hitz egin digu. Eta hasieratikan hori musiketxea izena eman zitzaion, eraberritu ondoren, pixka bat helburu hori jarraituz, ez da musika sustatzea, hirian eta bar. Eta gero, hemen kolektibo eta zerbitzu ezberdinak hasi gara egoten. Musika eskolan euskal instrumentuak bakarri jotzen direla esan digu. Hau da, trikitiza, alboka, txistua, panderoa, baina ez dira bakarrik instrumentua jotzen. Dantza eta lenguaia musikala ere irakasten dira. Etxean aspertuta bazaudete, aste honetan ekintza interesgarri asko daude. Eneko eta Zierrek esku dago agenda kulturala. Hartu boligrafoa eta papera eta arreta zentzu. Gaur, asteazkena 2017ko urtarrila 18a, arratsaldeko 7:00 9:00 hitzaldi bat egongo da hizkuntza gutxiei buruz. Euskararen etxean egongo da. Larun batean, 2017ko urtarrilaren 21ean, 11:00 12:00 abdominal hipopresikoak landuko izango dira Landazuriko gizarte etxean. Bihar, osteguna 2017ko urtarrilaren 19a, arratsaldeko 7:00 9:00 Alberto Zerai mendigozailearekin elkarrizketa bat egongo da Oianer Gerrean.
Larun batean 2017ko urtarrilaren 28an sukaldaritza tailerra egongo da Landatxon gizarte etxean. Lucia eta Maiaren esku dauzkagu kirolak. Haiek ekarri digute Deportibo Alavesaren azken emaitzak. Urtarrilaren 15an Alavesek Zeltarekin jolastu zuen eta azkenengo minututan gol bat sartu zioten. Partidua bukatu ostean, Laguardia ambulantzian eraman zuten, golpe bat eukizuelako tenpluan. Gau osoa Vigo ospitalean pasatu zuen. Errege Koparen Alavesek lehenengo partidua Alkorkonen aurka jolastuko du. Sortea izan dute talde horren kontra jolastean. Talde errezena jolasteko dela eta. Gaur Santo Domingo estadioan, 7 eta 4 jolastuko dute. Bukatu baino lehen, eguraldiari buruz hitz egin behar dugu. Ez ahaztu berokia, ez da eguzki betaurrekoak. Hartu eskularruak, baina badaspara ere eguzki krema bota. Aste honetarako eguraldia ulertezina izango da. Iazeko kontatzen diguten Aroa eta Leirek. Egunon, zelako eguraldia egingo duen aste honetan. Bueno, harira joango gara. Ondo da, Arabako iparraldean, Aiaran eta Zuian hotz ikaragarria egingo du. Horregatik gure gomendioa errekan patinatzeko patinak hartzea da. Errekak izoztutak baitaude, gainera -10 gradu egongo dira. Arabaren erdialdean, Añanan, Gasteizen, Agurainen eta Trebinun, sinestu ala ez basamortu baten antzeko eguraldia egingo du. Hau da, gaur egin ditugun elurrezko panpinun guztiak urtuko dira. Gorka Hurtaranek, Gasteizko alkateak, hondartza artifizial bat inauguratuko du. Bertan izozkiak salduko dira, baina azkar jan urtuko dira eta. Arabaren hegoaldean, Kanpezun eta Arabako Erriozan iparraldean bezala hotz handia egingo du, baina -20 graduekin. Autobusaren gidariak pinguino bat ikusi duela esan digu. Benetan? Bai, egia da. Bueno, sorte ona eguraldiarekin, agur. Asko sentitu arren, ailegatu zaigu programaren amaiera. Espero dugu zuen gustokoa izana. Mila esker gurekin egoteagatik, eta beste batera arte, agur!